Kafe bat aireportuan. Uste baino lehenago iritsi naiz Ondarruatik aireportura. Zerua urdin Bilbon. Azaroa izanagaitik argi dago hego haizeak bazterrak epelduko dituela. Udazkena hego haizearen urtaroa da gurean. 2008ko udazken honetan bete ditut 38 urte. Obamak Maikini presidentetzarako lehi erabazi berri dion honetan. Bilbotik Frankfurterako hegaldia hartu behar dut eta handik New Yorkera. Lufthansako mahaiara faturatzera joan naizenean zalaparta sumatu dut inguruan. Ez usteko bat. Atletik klubeko futbolariak zeuden bertan abioia hartzeko pronto. Eta haiekin batera kamerak eta kazetariak. Baikor erantzun diete galderei jokalariek. Olgetako baikortasun batekin. Sinisten ez da baikortasunarekin. Min ere egin dezake baikortasunak. Maleta faturatu eta ihes egin dut ahal bezain laster kafetegi aldera. Kafetegia eguerdiko argiak hartua zuen. Eguzki izpiak sartzen ziren kristalezko leiho garaietatik. Urrezko malutak nabari ziren airean, urrezko argia, lurra paperezko zapiz gainezka eta mahaiak erabilitako ontziz beteta zeuden kafetegian.